Azkarateko 2 etxe eta 31 hektarea laborantza lur Baionako auzitegian enkantean. Arratsaldeon ikusentzuleok bertan izan gara eta hauexek Azkarateko auzian bildu ditugun ahotsak. Asteragoaz. Azkarateko 2 etxebizitza eta lur sail baten inguruko enkantea eten dute 300 bat lagunek Baionako auzitegian bertan iraganden mobilizazioan. Euskal Herria ez da salgai oihu artean enkanteak bertan behera utzi behar izan dituzte. Azkarateko herriko etxea enkanteetara joan baino lehen gehiegizko prezioa saiesteko eta laborantza lurreak ez galtzeko saiatu da familiari zuzenean ondasunak erosten, baina familiak ez du nahi izan. Horrekin konpreniaztea podere publikoek berriz ere behar balimada eta herritarreri zinez arrazela lagi badugu eta ere saltzaile horieri baduzue eskaintza bat. Eskaintza duina egin dauzue herriko etxeak onak zazue. Bestenez beti hori izanen gira trabatzeko. Enkanteen suspentsioarekin alerta deia egin nahi izan dute. Lanjero da gaur uste madugu gola iragaiten, biak izaiten aldira beste hainbat etxalde eta presio ikaragarrian, eta biztan dena gehienik ahalduenak eta gutienik behar duenak erosiko du, eta hori ezin da utzi egiten. Hau grabea da hor gertatzen ari dena, badakigu Ipar Eskolegian zinez badela espekulazioen problema larri bat, eta guk nahi ukan dugu etxalde honen aferarekin erakutsi, hor behar stop, sistema honi behar dela ahalden heinean gelditu. Enkanteak bertan bera utzita auzitegiak hitzordua irailaren 8 atzeratzea erabaki du. Lantegiak elkarteak Xiberoko, Baxenafarroako eta Lapurdiko enpresak esaretzeko 2000 urtean sortu zen elkarteak AHT proiektuari buruz iritzia eman nahi izan du. Zehazki kontra azaldu dira. Ez dugu denbora irabazten eta behar badenez enetako ez, guetako ez. Orainko lineaekin badalekua horreinu, bai jententako, bai gaizentako badugu lekua, ez da oano saturatuta. Ipar eta hegoaldea batzearen beharra nabarmendu dute, baina horretarako bigarren linea bat ez dela beharrezkoa uste dute. Existatzen dena hobetzea. Beste linea egitea beno uste dugu hobe dela. Lantegiak elkarteko enpresa buruen jarrera hautetsi gehiengoen bera da. Izan ere, iazia da elkargoan aurka bozkatu zuten. Asteburuko planak proposatuko dizkizuegu ostiralero bezala. Gaur Donapaleun gaztetxean odei izanen da terapia diska berriarekin. Eta Donapaleutik mugitu gabe, kantaldia eskainiko dute Otxalde eta 8 taldeek larun batean. Eta galdu ezineko beste zita bat, Biriatuko ikastolaren alde bertso saio ederra izanen dugu larun batean 5:00 Biriatun bertan Amets Arzailuz, Maialen Lujanbio, Andoni Egaina, Maialen Arzailuz eta Nerea Ibarzabal. Eta beste kantaldi bat, asteburu hontan, igandean, arratsaldeko laguntan, Azparneko trinkete berrian, Michel Etxeberri, Peio Hospital, Pierre Paul Berzaitz eta Polin eta Juliet. Berzaitzen irudi hauekin amaituko dugu ikusentzuleok igandean itzuliko gara astekariarekin. Ongi izan! Granada, hoy Granada, Granada, hoy Granada, eregek dakia.